Arratsaldeon, beste arratsalde batez, grupeto zaleok, arratsaldeon, igande arrats polit honetara, gaurkoan ere hemen gara, gure hitza betez, nola ez? Eta gurekin, beste arratsalde batez, Mikel, arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon, Ander. Eta bueno, komentatzen ari ginen oraintxe Mikel Daniez, gaur Errealaren partida, 4:04 hasiko zaigun partidua, eta bueno, bitartean, hori, siesta egin nahi duenentzat, konpainia txiki bat egiteko asmoz gatoz, gaurkoan saio laburra, partidu aurretik egingo duna, eta pixka bat aste aldera atzo komentatzen genuen, entzulek feedbacka eman zigutela, egur pixka bat eman zigutela atzokoan. Bai, atzo kalea jaitsi ginen. Jaso egin genuen? Entzule pare batzukin egoteko aukera izan genuen, eta feedbacka pixkat jaso, ez dakit negatiboa, iritzi konstruktiboa zela zioten beraiek, eta ontzat hartu beharko dugu, baina kritika gogor xamarra jaso genitun, Bai, alde batetik, atentzio, falta bestetik ezkenuela ordu finkorik, seriotasuna falta zitzaigula, horrela ezkenituela entzulea lortuko, eta hau grupeto, hau lagun arteko zerbait da, eta joango gara, hobetzen, baina bai, entzuleak behintzat, entzule finak eta kritikoak ditugu, ematen duenez. Bai, alare leiala dira, ikustean ez denak entzute dituzte horietako batzuk, eta, alde hortatik oso eskertuta beraz, jarraitzeko gogo betez. Baina ez zaizu iruditzen gainera entzule hauek ere guri exigentzia handia jarri eta behiek nagixamar ez dote dauden, ez dakit 15 suskriptore ditugu gaur egun, eta hori ez doa gora, eta entzule hauek ez dakit klikatzeko ere nagiakote diren. Bai, hala ere exigentzia maila beti dator kazetarian mailarekin bat, eta ni pentsatzen beraiek asko exigitze bai digute, potentziala handia ikuste digute. Bai, estimua izango digute. Orduan nik uste eskertzeko dela kritika eta berai ere nik eskatuko nioke, ze askok entzute omen digute, akzio pixka bat, ez? Eta gero ez dutela YouTubeko ez konturik, ez direla artidedun, eta bere ezin lehike. Esan nahi dizut, guri gauzak exigitzeko baldin bazo ez, zuk ere jartzazu pixka zure aldetik, ez da? Bai, hau azkenean komunitate bada, ez? Nola baita esateko grupetoko unibertso txiki bat osatu nahi dugu, eta horren parte direnek, aktivismoa erakutsi behar dute, eta gurekin solasean aritzeko inolako arazorik erakutsi, ez? Eta alde hortatik nagixamar ikusten ditut. Bai, baina, gero kalean ere jasotze badu feedbacka, bideotan beti bezala jarraituko dugu izketan, beste kasu ondirik egin gabe, eta gero kalean jasoko dugu feedbacka. Eta hola jongo aurreaka. Bai, pixkanaka. Nik gaur Errealan 4:04 jolasten du, pixkat, prebia txiki moduko bat inbarko dugu, ez? Bai, Erreala bakizu ez, kirol mailatan dabilen aurtengo denboraldi hontan behintzat, ematen du Imanolek bere energia guztia transmititu du diela jokalari eta denak seko entxufatuta ikusten dira, eta honen alitzateke, Errealaren partidua pixka komentatu eta prebia pixka bat egitea. Ez dakit ze iritzi gaur Granada ere ondo dabil, eta ze iritzi gaur Granadaren aurkako partidu ontarako. Bai irabazteko partidu bat ikusten dut gaurkoa. Eta ez dauka, eta gaur galduzkero ez dago inun gaitzakiarik, ze Granada etorri da 7 jokalari bakarrik, lehenengo taldeko 7 jokalari besterik ez dituela etorri da, ze horietako askok positibo eman dute eta beste askok Europa Ligako partida izan zuten, eta Iprera bidaia egin zuten guztiek ezin izan dute partida jokatu, ligak ez baitio utzi. Ez dakit, aurkariek positibo eman dutelako, edo ez dakit ze asuntoregatik, baina Granada 7 jokalari besterik ez ditu ekarri lehenengo taldekoak, eta debutari asko ere baude, oain ikusten dutela beraien hasierako 11koan, hortaz kontuan izan da Realaren puntua, eta etxean jokatzen duela, eta Granadaren egoera, 3 puntuak eskuratzeko partidak garbia. Bai, Granada erdinegarrez etorri da, iztotelka, azkeneko orduan abioi hartu eta hementxe azaldu da, hori ia behartu egin dutelako,
Eta hor, komentatu duzu, Txipren jokatu zutela partidua, eta handik, han kontagiatu edo han hasi zela dena, hor, Gaztañaga Realeko jokalariak zerikusirik izango zuen? Agian honek ariren batzuk. Kontra aritu ziren? Ez, baina Gaztañaga uste dut Txipre aldean leheno bintzat ala zebilen. Eta agian ariren batzu mugitu eta Granada ia lurrera ekarri du. Realaren mesetarako ez dute? Hori ba. Baliteke. Gaztañagarekin argi. Hau ere, realtzale izango da, pentsatze, eta handaingoa izan da, eta bai, igual zoze realaren alde iteagatik, virusa pasako zuen, ez da aparte utzi beharreko teoria. Baina, hoi alde batera utzita, nik uste gaur lehen esan bezala realak 3 puntuak eskuratzeko aukera garbia, naiz eta realan 11ako ez zuten ikusi, Badakit Gorosabel baja dala, lesio hori Gorosalbes? Aurreko. Bai, Gorosalbes. Bera, ikusi genuen Europa Liguen berotzen ari zela, edo berotu aurretik ez dakit noiz izan zen justu, ez dakit orpoa edo orkatila edo alakoren bat bihurritu eta lesionatu zen, baina, hortaz aparte Realak ez du baja garrantzitsu egirik eta... Gorosalbes izan daiteke agian ligako jokalaririk nekatuena? Beti nekatuta? Beti hor? Bai, nik alde hortan Okamposen antzartzen. Bai, Okampos ere... Ez dakit, gehiegi exigituta dago eta deskanso gutxi ematen dio Lopetegik. Edo birika bakarra dute, edo ez dakit? Edo berai gustatzen zaio pixkatola ere baita, ez dakit... Thomas Boeklerren eskolakoak? Bai, Boekler edo Alaphilippe edo hauen eskolakoak ikusten zaie, beti arnaz estuka eta asperenka, baina gero korre egin behar danean, bai. Bandatik korrek ikusten dituzu, orduan ez dakit asko sinistu behar zaien hau. Bai, eta Realak hori, nik ere ez dut 11akoa ikusi, baina Realak gaur egundun plantillakin, atzean nolabait osatzen badu lauko lerroa, gero erditik aurrera ikaragarrizko jokalaria ditu, eta esan dezuna, Granada printzipio batean talde arriskutsua da, kriston maila ematen ari da urten bai Europan bai ligan, baina etorri den bezala, bilutsik etorri da ia, 7 jokalari edo ez dakitzen bat esan dituzun lehen taldekoak eta 3 puntuak anoetan geratu beharrekoak bai ala bai. Eta hori esan da, gaur irabaziezkero Erreala asunto seriotan sartzen da, hor lidertzan jartzen da, Atletico Madridek partidu gutxigo dituela kontuan hartuta, hori bai, baino Realaren denboraldia azken urtetako, ez dakit, ilusio gehiena pizten didan denboraldia izan daiteke. Bai, Eusebiok ere izan zuen, goatzen naiz 5. edo 6. jornadan oraindik lider ginen Eusebiorekin urteren batean, ez dakit orain 3-4 bat urte eta gero, bera egin genuen eta azkenen Europara bakarrik justuan. Baina aurten bederatzigarren jardunaldia, Europan ere maila ona eman da, ez dakit nik sendo ikusten dut taldea. Bai, baina gaurkoa, esatizute, gaur ez badu irabazten ja kreditu asko alduko luke, ja paroiera goaz, lidertza galduta, asteburu hontan ere denak irabazi dute. Villarreal aurretik du. Atletiko oso sendo bat ikusi dugu, eta Atletiko nik aurten ikusten den laro. Atletikoarena argi, Ze bi dauzkan horra aurrean, beldurgarria. Eta gero Barcelona eta Madrid ezin ditugu inoiz baztertu, berai dira favorito nagusiak, hortaz gaurkoa hilala biziko partidua. Eta guain behiratzen ari naizela, Real atera da, nobedade batzurekin, Janu titular atera da, esperotakoa zen. Gaur Januntzako partidua, nik uste. Bai, eta Europan, gero dauzkeu... Osteunean atera zenean ere, ze espektakulua. Bai, nahi Janu... Nere behiko jokalaria da azken. Gaiztakerietako dagoenean, baina honek egiten ditu... Ikera harria. Nik... Honek baroia hanketan duen maila beste maila. Mundu mailako jokalaria azken. Partidua jarrita nuela, irratia jarrita neukan, Kope Gipuzkoa, eta bertan Oierfano eta, kazetari ezaguna badira, eta hauek esate zuten, laterala urrungo jokaldian hartu eta txikitu egingo du. Eta ala zen, laterala utzi zuen, nondik zetorkion etzekiela. Bai, eta gaurkoan ea alakoak egiten ditun, ze Granadaren atzeko lerroa ikusten jarrita, nik bat bera ere ez dut ezautzen. Nahuen Perezek pixkat
izena entzuna dut, baina bestera Jan Briz, Pepe Sánchez eta Kingsley Fobi. Jakintzak. Seguruna horko pare bat edo bat behintzat debutaria dela gaurkoan, eta beste askok ez dute ia minuturik izaten. Maldinik berak ere ezagutu galditu hauek. Eta, Nahiko lan. Ze gero, alineazioa, hemen markako aplikazioan, ez dakit nik zemuz, lau bi hiru bat marrazten dute, eta ez dakit nik zemuz dagoen hau indaze seriedadeakin, ze ikusten dut Jorge Molina pivote bezala, Kennedy ere berez egaleko jokalari izan da, gaurkoan erdilari bezala agertzen da. Ez dakit, igual horrela jolastuko du, ze ez du aukera handiegirik izango, eta gero egaletan Isma Ruiz, hori ere berria dugu, gero Matxiz bai, eta gero Luis Suarez eta Soldado aurrean, baino erabat aldrebesa erdiko lerroan dena galdu ditu. Ez dauka ez Montoro, ez Luis Milla, ez da Jangel Herrera ere. Hortaz, gaurkoan, nik uste dut behintzat lehenengo zatian irabazi beharreko partidua. Bat huts bi huts azkar jarri, aprobetxatu Granada ere psikologikoki pixkat beran dagoela, eta unditzeko aprobetxatu, partida lehen zatian ja lotuta utzi, eta gero lasai jolasten saiatu, eta hori ideala izango litzateke, baina nik uste horta atera behar duela Realak aurrenengo minututik partida irazera. Bai, nik uste partiduko gioia hori izango dela, Realak aurten erakutsi duen presentzia zelaiaren gainean hori izan da, lehenengo minututik partiduaren bila joan, berdin dioz... Baina noiz baitin behar badu gaur da gaina. Bai, gaur eguna proposa, berdin dio egia esan ze aurkari duen aurrean, Napoles alguztidunaren aurka ere, partiduaren timoia berak, partiduaren lema berak hartu zuen, eta gaur Granadaren aurka zer esanik ez. Esan dituzu, bere amak ere ezagutzen ez dituen jokalariak aterako ditu. Nola baitu esateko, amaikako berria agian Imanolek ondo ezagutzen ez duena eta alde hortatik arriskua sor dezakena, baina argi eta garbi 3 puntuak etxean geratu beharreko partidua. Baina, hau esan da, azpimarratu nahiko nuke, leno egin duzun analisia ekarriz pixka bat, Atletico Madrid indartsu dagoela, Villarreal ere goran dagoela, eta baina nik uste hau dena esan izana bakarrik, Errealarentzako oso positiboa dela, ze hor gabiltza ligan ukalondoka edo burrukan, Atletico Madrid, Villarreal bezalako talde batzuekin, ikaragarrizko plantillak dituzten taldeak dira, eta Erreala hauen mailan ibiltze utxa bakarri kristo notizia iruditzen zait, eta aurtengo denboraldirako ilusioz gainezka egongo direla bai zaleak, bai taldea, eta bai inguru guztia. Bai, ilusioz betetzeko moduko denboraldia egiten nahi da. Gainera, kontun izan behar deu, talde hauekin zuzen-zuzenen lehiatzen ari gala, ez dakit, 17 bat jokalari zubietatik atera diren Europan talde jokatuz, batekin, eta aurrekoan ere, amaikakoan, amaikatik 7 jokalari zubietatik ateratakoak, eta gaur ere, ez naiz kontatzen jarri, baina Zubimendi ere atera du, eta Silva eta Remiro eta Janu kenduta, askoz gehiago ere ez dira gongo, Willy, baina 6-5 bat ere gaurkoan ere izango dira zubietatik ateratakoak. Gaurko egunez behintzat nor oroitzen da Hermoso edo Murillotaz. Realak ematen du atzeko arazoak zuzendu dituela eta ez duela beharrik. Oraingoz behintzat? Bai, arriskutsua. Bai, nik hasieratik esan genuen defentsa behartzuela Realak, eta naiz eta orain gauzako ondo jun, nik oraindik segitzen dut esaten Realak behar duela defentsa bat. Gaur adibidez, taldua horren beste denbora jokatu gabe otetikan amaikakoan da. Ze, karo, Gorosabel lesionatu denez, eta Aritzek ezin du lateral gixara jolastu, ze atzeko lerroko erdian ere, Lenorman bera bakarrik geratu da, ze Sainan ere lesionatu zaigu. Ondo ari zen Sainan, Orain goz bai, ondo ari zen. Maila ona erakutsiz. Fondo de armario hori ere Realak ez du atzeko lerro horretan, eta azkenean, Zaldual titular atera behar, eta Aritz horregatik erdian jarri behar, eta hortxe ikusten dizkio Realari kostura gehien, eta ea gaurkoan behintzat, gaur pentsatzen dut partio ateratzeko gai izango direla, baina
denbora asko zorrela jarraitu behar badegu, behar bada neguan ekarri beharko da zentralen bat edo. Bai, bestela Imanolek hori Tetrisean bezala ibili beharko du urte guztian zehar bata eta bestea 11koan sartuz, atsedenak emanez eta bar, ze aurten orain 3 aste jarraian izan ditu Europako partidak, astero 2 partidu, gero kopa sartuko da, Europa League ere bigarren itzulia falta da, eta horratzean, bai, nik uste jendea falta dela, eta hain ospetsu egin den Roberto Olabek merkatua astintzerik baduen negu hontan. Nik hortan ikusten detola Realan, hori bai, Hermoso bat, nik ja ezinezkotzat, Atletico Madriden jolasten ari da. Bai, Hermoso, Bivenger iturri fidagarrian ikusi detenez, azken 3-4 bat partidotan partida onak egiten ari da, eta titular jokatzen, eta dena jokatzen. Zakit orain nahi zoroitzen, igual behar bada Savic edo alakoren bat lesionatuta egongo da, edo Felipe uste gutxi ari dela jokatzen, eta bere parte sartuko zen. Eta Murillo berriz nik feltan utziko nuke, aurrekoak ikusita. Nik beti esan dut asko usatzen jokalaria dela, eta Eltxeren kontra pixkat ikusten aritu nintzen, eta ikusten da lider badela, Atzeko alderra horretan lider ba, bai. Nik Realan kontra bintzat oso justu. Ikeragarri izan zen. Nik txundituta datu nintzen batez ere, Williren goletako batean, Portuk korrika irabazizion, Portu ere harrapatu egin behar zaio. Hau bizia, gau. Bugs Bunny ematen di. Bai, ikeragarria zen. Eta horretzegoen zentralik, ez da Baranek ere etzion jarraituko behar bada. Baina gauza ez jarraitzea eta saiatzea, eta bestea da Murillok egin zuen, korrikaldi edo. Trottetxoa ez. Hori egitera. Bai, eta sekulako hutsak egin zituen atzean, eta partidu oso txarro bat egin zuen. Baina, Kundek ere egin zuen Championsan, eta 34 minutuan aldatu zuten. Eta, dena dituzte partida txarra. Ni Murillo hartuko nuke gustora, abenduan, jode. Bai, ez da jokalari txarra, Bartzelonaren inguruan ere ibili zen jokalaria, noski, bai. Realari laguntza handia ekarriko ziona. Ez dakit aste honetan, edo ez dakit gaurko notizia den, eta hartu zaren, baina Portu ere hor ibili zen selekzioaren inguruan, konbokatu ala ez, Luis Enriqueren listan sartu ala ez zalantzan, eta azkenean usteet Marco Asensio sartu dela, Ansu Fati lesionatuaren tokian. Ez dakit, niri bintzat, bai, irakurri dudanez, Asensio sartu dute, eta ados nago, Marco Asensio proiekzio handiko jokalaria eta izar gazte bat dela gaur egun, baina Porturen maila ikusita, ez dakit, ulergaitz xamarra listan sartu ez izana. Guretzako nik uste hobea, baina... Niri oso ulergarri egiten zait. Nik, behar justiziari men egin ezkero, igual ez da erabaki justuena, ze meritokrazia asko erabiltzen du Luis Enriquek, eta merituen arabera, Portu merezi du igual, ez? Nik uste baietz. Deia jasotzea, Luis Enriqueren deia jasotzea. Noski, partida hau zertarako dira? Partida hau dira datorren udako Eurokopa prestatzeko. Eta Luis Enrique burua izan behar du Eurokopan. Eta noski, Portu orain oso ondari da, nik ez dut uste inorre pentsatzen duenik Portu Eurokopa jolasteko jokalari denik. Aldiz, Asensio bai. Asensio gainera azken aldian ondo dabil, Ondo dabil eta beste registro bateko jokalari. Asko zero gehiago ematen dizu Asensiok, eta ez momentu hontan behar bada, baino gainera selekziorako jokalari bada. Portuk espazio gehiago behar ditu, eta espazio horiek selekzioaren kontra askotan ez dira izaten, ze kontrario ere beti atzean geratzen zaizu. Alde hortatik, selekzioak ere Errealaren antzeko jokua badu, beti dominatuta, eta ikusia Portuk dominio hortan ere funtzionatzen duela, aurtementza funtzionatzen ari da. Eta esan dagoa, Luis Enriquek... Baina Errealak dominio hori badu? Agian ez selekzioak adinakoa, baina dominioan ikustet partiduko fase askotan badula. Bai, baloia ondo manejatzen du eta partidua kontrolpen izaten du, baina ez da ikutzen juten dela eta kontrarioa entzerratzen dula, ez? Azkenen zulo asko sortzen ditu bere jokoarekin, azkar montatzen ditulako atakeak, eta gero atzera ere askotan korri egin behar izaten du, eta
ez dakit, ez zait iruditzen erabateko kontrola izaten duenik Realak bere jokoan, Espainiako selekzioa edo Bartzelonarekin konparatuta. Eta alde horretatik, Real gehiago ibiltzen da gora eta beraka Realak korrika, eta fisikoa iruditzen zait, eta joku mota horretarako aportu bai, baino Espainiako selekzioan nik pertsonalki ez dut ikusten. Eta gainera, alternatibak izatea beti egoten da ondo, baino hortarako Adama Traore ere badaukazu, eta da Porturen abiaduraz eta mugimendu zantzekoa, baino beste gauza asko ere ematen dituena, eta gaina forma hobean dagoena, eta izen gehiago duena, eta horrek ere asko egiten du. Bai, baina, bueno, esan dezu pixkat ez, Luis Enrique orain arte bentsat, Luis Enrique loreak jaso ditu nolabait, orain arte meritokraziaren arabera hautatu izan dituelako jokalariak eta joko puntu onenean zeudenak eraman izan dituelako selekzioko partioetara, eta alde hortatik begiratuz, nik uste Portu orain bertan Asensioren oso gainetik dagoela, egia da, Eurokopa bati begira ez dela kinieletan sartzen, eta Asensio askoz ere jokalari erakargarriagoa dela alde hortatik, baino ez dakit, amistoso hauek ere Eurokopari begira oraindik urrun dauden amistosoak dira, eta Portu bezalako jokalari batek nik uste merezi duela, bintzat aukera hori izatea, ez dakit. Bera ere gogotsu ikusi nuenik, eta... Bai, nik aukera izatea eta hori ondo ikusten dut, baina guk, naiz eta guk, igual amistoso bezala ikusi eta hola, asko interes handirik ez jarri selekzion partia hauetan, Luis Enriquek berarentzako urteko partiari garrantzitsu nahi da, holako entrenatzaile batek ez ditu partida asko izaten, eta berak ere gauzako ondo egin nahiko ditu, eta opariak ematen hastea ere, ez da oparia, ze Portuk ondo irabazitako gauza bat izango litzake. Sari bat, bai. Deia jasoko balu, baina sariak ematea ere, ez dakit nik. Gainera hor, 3 partidu izaten dituzte normalen paroi hauetan, eta baten bat ez dakit ez ote den nahiko garrantzitsu izaten, Eurokopako klasifikatoria uste hori igual egin dago, baino gero Liga de Naciones edo beste txapelketa hori ere jokatzen dute, eta horrek naiz eta guregan orain ez izan horren erakargarria edo ez dakit nola ditu ez du Eurokopa eta Mundial eta hauen izenik, baino Maldinik eta esaten dute honek garrantzia ematen zaiona, baino garrantzia handia izan beharko lukela, eta urteen poderioz izango duela, eskuratuko duela. Hortaz hau ere igual serio hartzen ari dira. Bai, egia esan nik ere ez daukat idea handirik selekziotan atentzia handirik jarri gabekoa garelako, eta amistosa diren, partidu serioak diren ez dakigu, eta alde hortatik, agian preparatzeko partiduak badira, eta alde hortatik ni neroni behintzat pozik, ze Portuk partidu ugari jolastu ditu, esan dagoa, Europa League 3 aste jarraian, Liga, ez dakiz zer, eta nik uste atxeden hau ere ederki asko etorriko zaiola, eta Realaren interesentzako atxeden positiboa, jokalari guztientzako bezalaxe. Bai, Realaren oso... Puntu honean dator atxedena. Bai, azken 3 aste hauetan Europarekin uztartuz, asteroia 2 partida izan dituzte, eta oaintxe piko de forma hori edo oaintxe ari da erakusten Reala, denak irabazi eta irabazi ari da, urri honetan sekulako maila ematen ari direnak, eta zer esanik ez Portu bera ere. Eta, iruditzen zait orain dela, azken partida dena emateko, eta gero, Luis Enriquek ez badio ditu, Realaren interesentzako zuk esaten duzun bezala asko zero beto. Oain deskantzatu eta berriz ere, hemen 2 astera, egurra emateko mangoan egongo delako. Aipatzen zenuen piko de forma batean dagoela Reala, agian gure buruaren edo gure situazioaren justu aurkakoa izan daiteke, gu agian pretemporadan edo formaz galdu xamartuta gabiltza eta Reala berriz olatu aparretan? Bai, nik ez da, ni behintzat, ni asko antzematen zait, baina hemen zu nik uste nahiko dixubulo pasatzen ari zela, baina egurren zaudela aluei, eta ni nahiko lan izaten dut hain, asko sufritzen ari naiz. Mantentzea ere erresagoa, korriteko aukera, orduan birikai astindu batzuk emateko aukera baukagu, eta igual horregatik pixkat mantentzen dugu, baina udarako ibili haiek urruti ikusten ditut, haiek urruti datu dira.
bueno, guain eskusa ere badaukegu ezin deula Bai, kolindantetatik aratago joan, eta... lanata, ikasketak eta... Eskusa beti. Gaurkoan ere, hori da, gaurkoan ere, atzoko entzule gogaikarri horiek aiko dira, entzuten eta seguraski barrezka gure kontuengatik, ze gaur ere mendian topatu ditugu atzoko entzule horiek, eta... Hauek wifi-n, hasi zaizkigu, isekaka eta... Zarete, loatzoa bialdi zigotzen, zuek jota zaudete, eta ez dakiz zer, eta nik esaten nien, ni justu nindoala, eta zu hobeto zindoa zera, eta isildu adi, eta ez dakiz zer, eta... Jaso ditugu, bai. Eta nik... Jasotzeko, hauek ere emateko hobea daude, Bai, jasotzeko baino, eta nik fin ikusi ditut, Hor, irukilian ikusi ditut, hauek forma ez dute galtzen, Hauek mendian hankazuztarrak. Bai, bueno, bi oso fin ikusten ditu nik, horiek ja korrikara espezializatutako atletak iritsi zaizkit, eta ja, bueno, korrikatan mendira, oso fin dut daude, eta ero bestea dago, ibiltzen dena... Kirolaria. Gimnasioan eta ere ibiltzen da nik uste, eta sekulako bizkarra eta dortxala duenak eta... Dortxala ikusi ala izan dugu gaur ere. Bai, aukera izan dugu, eta eta haze gorputzak, haze gorputzak. Hala ere... Ez dira nola nahiko atletak. Hala ere, ez zaizu iruditzen hauek ere mingainean indar gehiago dutela hanketan baino? Eta begira hanketan indarra dutela, baino? Baina, bueno, nahi gustatzen zaitu lako, hitzeiten duna beraien entrenamendu eta kirol saioez, gero beraiek ere egunero ibiltzen dira, eta, orduan ondo iritzen zait. Gu ez dela, guri ere asko gustatzegu hola hitzeiten aritza, eta guk ere egiten dugu. Gero dago beste jende mota bat, hitzein eta hite ez duna, hori okerra bat. Hitzein eta hiten ez duna, eta horrek molestatzen hau ni gehien. Asko hitzeiten duna, eta pelikula asko montatzen dituna, baina gero, eta badakigu ondo zen motatako jendea zari nahi zen. Eta... Baina, gure entzuleak ez dira horietakoak. Ez, gure entzuleak langile finak ditugu. Hoi da. Eta hitz egitea aipatuta, oraintxe galderat otu zait, Imanol Alguazil Realeko entrenatzailea asko hitz egiten duena iruditzen zaizu, hau da, ez dakit, entrebistetan eta behar baino gehiago hitz egiten duena, edo pixka tonu oso lagunkoian hitz egiten duena, ez oso profesionala? Ez que nahi, ez dakit, sentsazio harraroak ematen dizkit. Ez da ohikoa. Imanol entzun nuenean, pentsatu nuen, honek ez zekik euskeraz oso ondo. Hori jokoa dek. Kastellanotako bat izango da. Eta, nik ezauten dut bere familia edo pixkat ezauten dut, nire osabak baduka taberna bat Orion, eta Imanolen lehengusua taberna hortako zerbitzari izan da urte askoz. Eta noski ezauten dut bere familia eta la pixkat, eta bai, belarri motxaira, baina... Nahiz eta belarri motxa izan, bere Imanolen lehengusu patxi honek adibidez, erderaz ni baino azentu itxiagoa du, Belarri luze askoa beraz. Bere aita Kazereseko izan da ere, berak kostako ika erratu itakoa du, eta Imanol ere ikuste detenez, guain, pixkat hola da, Nik hasieran ikusten nun hitz egiten da, honek etzekik oso ondo euskeraz, ze kontua iruditzen zait, saiatzen dela euskera batuz, eta ez dakila ez da moldatzen. Eta gero, hor... Nahi afizionatu bat iruditzen zait, aulkian eserita. Bai, nahi iruditzen zait. Kamaren aurrean mentzat. Ez dion laguntzen, gero bukatzen du, soltatzen, tabernan esango lituzken gauzak esaten bukatzen du nik ustez, ez dakit kontxarekin parekatuz egoera bere garaian, eta ez dakit hortxea aritzen da. Maradona ere txiki utzi zuen honek? Maradona zer? Maradona ere txiki utzi zuela, galdetu zioten ea Maradona Napolin bazen gaur egun, lan gehiago izango zuten, edo errealean Maradonak tokirik izango zuen, eta honek zalantza egin zuen, eta ez esan azkenean, beraiek Maradona adinako kalitatea duen jokalaria badutela, David Silva, eta gainera Silvak lana erruz egiten duela, Maradonak egiten ez zuen zerbait, beraz Maradona txiki utzi zuen. Gero ikusi nik argazki bat eta Imanolek Maradonarekin atera zuela edo... Ez, hori Gatusorekin zen. Ez, Gatuso ez.
Atuso, bueno, ez dakit. Bai, Gattuso Napoliko entrenatzailea, bai. Bai, Gattuso da? Bai, bera da. Jokuan antzematen zen. Gola sartu eta eherki asko atzean nola sartu zen Napoli. Ja, bera izango da. Bai, bera da. Alde hortatik nik Imanol bai ikusten dutela entrenatzaile oso desberrin bat bezala, orain arte ikusi ditugu lehen mailan, eta bueno, bigarren mailan ere bai, entrenatzaile profesionalak hori bere tonutik ateratzen ez direnak, eta ja zeozer edo deklarazio fuerteak egiten dituztenak edo pixkat gioitik ateratzen direnak, izarrak besterik ez direla, Mourinho, Guardiola, izarra handi hauek. Eta bai iruditzen zait, alguazil badela perfil bat oso diferentea, entrenatzailearen gioi hori ikasi ez duena, eta hori, pentsatzen duen guztia botatzen duela mikroaren aurrean, ez dela bat ere lotxatzen, eta niri behintzat gustatzen daiten entrenatzailea, ez dakit zerbait naturala, gertukoagoa, ze askotan futbolisten deklarazioak entzun eta esango genuke, denak iguala berdina esaten dutela, hitz egin bai eta esan ezerrez, eta alde hortatik, gustatzen zaidan entrenatzailea. Jarrera aldetik, behintzat. Bai, nik jarrera aldetik asko gustatzen zait, eta bueno, joko aldetik guaintxe gertatzen. Zer esanik ez? Naiz eta nik guain urte bat edo bi urte asko ez sinistu, ze noski ni entrenatzaile interino hauekin eta ez naiz oso fide izaten normalean, ze ez dakit Boro ere Valentzian hor beti izaten zen, jokatu eta lehenengo 2-3 partida beti irazte zituen, baina gero bazpa inoiz etzen geratzen Valentzian urrengo urterako, eta Manchester Uniteden ikusi dugu, Solskjaeren kasua ez, Manchester burua altxa ezin da zebilen Mourinhorekin, eta hau joan ostean, lehen 8 partidetatik 7 irabazi eta bat enpatatu zuen, edo ez dakit zer egin zuen Solskjaerek, eta gero berritu zuten kontratua eta orain mirari gutxi. Eta Imanolengan ere nik kasuri ikusten nuen pixkat eta enekan fede handiegirik. Zenoski beti temporada bukaera horietan sartzen zen, eta bai ondo, taldea aldaketa pixkat ematen zion, baina ez zeukan ere ez Imanolen 6uko jokua, ez dakit, eta ez dakit, baina azkenean lortu denbora eman zaionean eta 2 urte landu duenean taldea, ikusi da ze fruitu eman dituen eta ze mailako entrenatzailean, eta hortaz, orain ni Imanolekin oso gustara nago. Eta esan dezuna, Imanol beste entrenatzaile mota dela, ez dela denak egiten duzen deklarazioan antzeko entrenatzailea, eta alde horretatik nik Imanol lotzen dut, naiz eta nik behin ere ez ikusi Ormaetxearekin, ze nik txikitan etxen beti Ormaetxea, beti ez dakit epika bat eukidu izen horrek nire etxean, zait Ormaetxearen Reala eta Ormaetxea eta argazkita bentzat tipo serioa lortu zituen, eta anoetan ere estatua bat badu Ormaetxeak horra aurrean, eta beti Ormaetxea eta gero hile egintzen gainera, eta ez dakit. Nolait ematen dio epika edo mito puntu hori. Bai, mito bat, eta Imanol antzeko iritzen ari zaite, ez dut esaten noain liga irabazi behar dunik eta gutxiago behar baino goizago hilko denik. Bizitza luzea Imanoli, opa diogu. Baino, bai. Baina nik uste dut, lortu dela, 6 bat jartzea talde honi, Imanolen Erreala, eta hori Ormaetxean garaietik, Imanolismo, bai. Toxaken Erreala ere, geratu zen, Toxaken Erreala, eta bigarren egin zuen ligan, eta hori dena, eta Kovacevic eta Nihat, eta niko hain beste horrelako bat ikusten dut. Montanierren Reala etzen geratu Montanierren. Ez, Montanier, frantxez hosti jauek otxamarra ditu. Naiz eta Championsera sailkatzea lortu, etzen geratu Montanierren Erreala bezala, ze urte bat izan zuen oso, baina gero, ez dakit, jago baketzuen jakin jarraipena ematen, eta hortxe geratu zen, baina nik Imanolenari, lehengo urtean oso denboraldi hona intzuten, aurten iruditzen zait talde hobea duela, sendogoa duela, erdi eta aurreko lerroak ondo... Bai, azkenean Imanolek pixu handia izango du, baina taldea ere, ze talde. Ikaragarria du. Eta orduan nik talde honi hartzen diot beste realeko historian bere tokitxoa badu. Eta ea, zozea handia egiten dugun aurtengoan. Bai, talde hortatik
Ba, esan bezala ez, entrenatzaile interino hauek, kanteratik arrobitik datozenak beti dute arrisku puntua ez, bueno, taldea normalen ez da oso ondo egoten, eta zaila izaten da mirari bat pasatzea ez, entrenatzailea aldatzea lehenengo pausua izaten da, baina azkenean jokalariak berdinak izaten dira, eta dinamika hori guztiz aldatzea, zaila. Baina alde hortatik, historiako entrenatzaile handiak ere, pixka bat horrela sortuak izan dira. Ez dut esaten Imanol bideo hortan dagoenik edo, nor daki ez, baina, bere garaian Pep Guardiola, Ferguson ere, nolabait Uniteden arrobitik ez dakit, baina, oso beratik zetorren entrenatzailea eta gero begira ze karrera egin zuen, eta alde hortatik, beti izen handiak ekartzeak ere ez duela funtzionatzen. Batzuetan arrobia ere hor dagoela, eta zer esanik ez, Errealak bezalako arrobia izan da. Bai, azken aldin Realak denetik probatu izan du, bai izen handikoak, baita etxekoak ere, eta ez dugu ikusi azken urteotan bat berak ere funtzionatu direnik, ze ikusi dugu David Moyes ez balitz etorriko behar da. Ate txikitik alde egin zuen. Bai, gero Jagoba ere etxekoa izan da eta aukera eman zitzaion, baina honek ere zuen zertara jokatu, eta Eusebio ere izen handiarekin etorri zen, 3 urte egin zituen, eta azkenean, nik iruditzen zait, rekuerdo txar xamarra utzi duela, baina, taldeak salto bat eman zuen. Proposamen polita zuen, bai? Bai, eta Europara sailkatzea lortu zuen, eta lortu zuen Eusebioren seiu bat ere badu aurten, Realak igual. Bai, joku alai hori, ikutze hori. Bai, azkenean, Oyarzabal eta hori denak, urte horietan atera ziren, eta Eusebioren seiu ere izango du nunbait. Oyarzabal eta hauek. Eta orain, etxeko apusta egin da berriz ere, Jagobak ez zuen funtzionatu, baina ea Imanole funtzionatzen duen. Ikuste dugunez, bikain funtzionatzen ari dira. Horrengo ez bai, eman dute teklarekin. Gaurko irazita, hortxe borrokan jarraitzea eta paroiera joatea lider edo kolideratuarekin oso garrantzitsu iritzen zait. Eta esan duguna, Errealak gaurkoan irazteko partidua, hasieratik agintzen hasi eta partidua aldan azkarrena erabakitzeko partidua, eta hori esan da, partidua hasita egonik, ez dugu goli galdu nahi, beraz podcastari bukaera emango genioke ez, Mikel? Bai, nik hemen txutziko nuke, bida, naiz eta askotan, hitza ematen dugu eta esate ditugun gauza asko ez ditugu egiten, nik igual gaur esango nuke ez bagara kale ateratzen edo planik ez bada ateratzen, zergatik ez partidu ostean 15-20 minututxuko analisia egitea. Ez da idea txarra? Inori ez diot, ez dizuzuri ez da nire buruari konpromesuri jarri nahi, baina ez bada kalerako plan ateratzen behar bada, oparitxo izango duzu, jarraitzaileak. Ilusio puntua hortxe uzten dizugu. Ez dakigu, gero pilota zaleak ere bagara eta ikusiko dugu nola moldatzen garen, baina hortxe uzten dizugu oparitxoa. Hori da. Eta hau esan da, ni behintzat, oaintxo partidu ikusten jarriko nahi, zortaz, gero arte edo bestela datorren astera arte. Ondo segi. Beraz, eskerrik asko Mikel gurekin izateagatik eta eskerrik asko zuei ere prebia motx eta beresi hau entzun izanagatik eta esandakoa. Gero arte, ala urrungo astera arte.